Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.
ikasi, nor naizen ikasi, pipa ahoan, ardoa bertan, bai, lehen orain eta gero, zu zara gure olentzero. Bai, lehen orain eta gero, zu zara gure olentzero. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.